bakartxo da protagonista, eta bakartxo abitzen da alako ikerketa bat egiten, bere atxonak bila, gerra garaien galdutako bere atxonak ferrobiari anarkistan bila, eta hor, Baiola nola detektibena egin behar du, ezta? Bai, egiten du detektibearena, eta azten da atxonaren bila, baina nolabait bere modura eta bere eguneroko bizitzak ematen dizkion baliabideen bidez, beha ez da Sherlock bat edo ez du aparteko logika bat, baina pixkanaka bide bat urratzen hasten da eguneroko bizitzan ikusten ditu zirrikituetatik. Bueno, eta dana, bilaketa hori ez da bilaketa profesional huts bat, baizik, barrun badarama bide bat, bakartxok, hori, ez da bilaketa aseptiko bat. Momentu batzutan errudun sentitzen da, hori hortan bilaketa hortan aitzagatik, jonan pauson atzetik ibiltzagatik, eta hori, nola bizi du hori bakartxok? Bueno, alde batea trampatian pare sentitzen da, ez? Beretxean gerra kontut atera nahi izan ditunean alde batea traba aurkitu dulako. Batetik ikusten dulako batzuk ez dutela ezer arrotzea nahi. Eta beste alde batetik bila hasten danean bere nolabaiteko logika dalako etxean nahitu duna apur bat puskatzea edo. Bere atxona mitotza daukat etxean eta mito batekin ez ditun bidetatik hasiko da bila. Eta horrek kontzientzi txarra edo pudorea ematen dio, baina alare aurre egiteko beharra daukat eta hor segitzen du. Hobe isilik, jarri diozu izenburu, eta ez dakit hobe isilik horrekin zer esan nahi duzun benetan, ze, hobe isilik eta hortaz bakartxok ez luke zer begiratu beharko, ez luke bideo hortan abitu beharko, zergatik hobe isilik hori? Bueno, batetik badakeinu bat guain arte gertatu izan dakoaz, ez? Hainbeste urtetan frankismoa bizi izan duenak isilean morde ditu bere desgraziak. Eta bestalde batetik bada modu bat esateko, oain bada modua gauzak bilatzeko eta bar, memoria arrotzen hasi gea denak, baina hainbat gauza esan aurretik nik uste dut komeni dela ondo ziurtatzea. Ez esatea besterik gabe gauzak, esateak bakarrik, egiak arrotu baditzazke ere, mina handia eman dezakelako. Orduan, hobe isilik hori bada bi zentzu dituen zehar